Lehenik eta bain zorionak eta eskerrik asko parte hartu duzuen herritar guztiei. Eskuartean dugun prozesu hau erronka handia izan da Arrigorriagarentzat. Aurrekontuen zati bat herritarren esku geratu den lehen aldia izan da eta erantzuna primerakoa izan da. Jaso dugun parte hartze altu hau oso garrantzitsua da guretzat. Hasieratik esan izan dugun bezala, gure politika egiteko modua herritarrekin batera ulertzen dugu. Elkarrekin gure herriari dagozkionak erabakitzeko. Eta parte hartze kultura hau Arrigorriagako herrian sustraitu nahi dugu. Udal gobernua sortu genuenean, Arrigorriagan hobeto bizitzeko 100 neurrien plana sortu genuen. Bertan, Arrigorriagako herritarrekin hartzen genituen 100 konpromiso hartu genituen. Planaren 8. neurria aurrekontu parte hartzailei zegokion. Horrela jaso genuen eta horrela jarri dugu martxan. Maitek esan duen bezala, parte hartzea oso positiboa izan da. Guztira, 154 proposamen jaso ditugu. 98 herrigunetik eta 56 abusutik. Gehienak herritik zehar ipinetako postontzietan. 154 proposamen horietatik 91 emakumenak izan dira eta 71 gizonenak. Bilketa honekin, aurrekontu parte hartzaileen lehenengo fasea ixten dugu, eta orain udalari dagokigu bigarren fasea aurrera eramatea. Fase honetan, teknikariek proposamen guztien bideragarritasuna aztertuko dute banan-banan, eta aurretik ezarritako irizpideak betetzen dituzten proposamenekin bi lista egingo dituzte, 10.000 eurotik gorakoak eta beherakoak. Urriaren 10erako fase hau prest egongo da eta 2. pasako gara. Bosken fasera hain zuzen. Besterik gabe, orain arte egin bezala, prozesuan jarraitzera animatzen zaituztegu eta esatea, plazer bat dela guretzako zuekin, Arrigorriagako herritarrekin bidea egiten jarraitzea.